Gaixo, gutxa Txilipurdiko laguna gare eta Bizipoza elkartiak ematera daukoen proiektua aurkeztia gure dotzuegu. Baina, ze da Bizipoza elkartia? Alaitz, Bizipoza izaera bereziko gaixak jorraketan dauen elkartez osatutako elkartea handi bada. Adibidez, aniztasun funtzionala, gaixotasunak, heriotza, kultura aniztasuna, eta Euskal Herri mailako elkarte pila badauz bertan, 35. Dankan-dankan, naizen, azpanogi, ilargi. Elkarte honek danak, voluntariotzatik, sorkuntzatik, auzolanean iken dauelan, eta denontzako izango da mundu berri bat sortzeia da euran helburua. Jo, eta ez da lan makala. Eta hortarako ze baliabide dauko? Baliabide ezberdina dara. Elkarte bakoitza daukan baliabidez gain, badago Bizipoza eskola izeneko webgune bat, eta bertan elkarte ezberdinek lantzen dituzten gaiak jarduera ezberdinetan lantzen dira. 300 jarduera baino gehiago dare, gai guztiak lantzen dira, hezkuntza formal, ez formal eta etxean lantzeko ere baliagarria dira, eta aurkitzu aldituzue bertan, dantzak, unidade didaktikoak, dokumentalak, bestelako kontuak. Beraz, saltxatu bizipozaeskola.eusen. Jo, aukera politxa izeleike. Baina, zela sortu geike dan ondako debagoiena bat? Bizipozeko lagunak urtiak doiaz guztiontzako Euskal Herri bat sortzen, eta oinguan, debagoienera ekarri eta bertan lur hartzia erabaki da, eta hortarako, fagorrekin batera sinatu dan hitzarmen bati esker erueten gabitza aurrera. Esan bida 2025ko urtian debagoeneko ikastetxe guztietan aurkeztu dela aurretik aipatutako Bizipoz eskola, eta ez ikastetxeetan bakarrik, herri ezberdinetako elkarte, eragile ezberdinetara gerturatu gara, aipatutako Bizipoz eskola hori aurkeztera. Momentu honetan talde batzorde txikitsuak sortu die herri ezberdinetan, eta lanian fin dabitz, aurrera begirako ekintza eta bestelako gauzatxoak antolatzen eta lur hartzen. Bizipoza eskola debagoienera ontxe lurreratu barren, gure herrixetan badaz eragile eta elkarte eta komunidade ezberdinak danondako munduak sortzen dabitzenak, eta horrek ezagutzia gure badituzue, adiegon sarietara laizter bideo batzuk aurkeztuko ditugu eta. Eta munduak guztiontzako izan beharko lukerako lanian jarraitzuko.